Zela upaiakoak gara, eta ni ben naiz. Ni dana naiz. Eta ni nahiara naiz. Eta gaur esango dizuegu zer den eklipsa. Eklipse bat hainbat ordu irauten dute. Batzuetan eguzkia, lurra eta ilargia lerrokatzen dira. Eta lurretik eklipse bat egiten dute. Bi motakako eklipseak ikusi daitezke. Eguzki eklipsea eta ilargi eklipsea. Ilaria lurraren eta eguzkiko artean dagoenean. Gertatzen da eta horrela eguzki argiaren zati bat eragiten du edo baita guztiz batu ere. Horrek esan nahi du egunean zehar ilargi eguzkiaren aurrean mugitzen dela ilunagoa bihurtuz, horretaratik lurretik argi erantzun bat antzeko zerbait ikusten dugu. Oso garrantzitsua da jakitea eguzki eklipse bat ikusteko eguzko dela zure begiak babestea gaurreko bereziekin. Eta hau izan da